Talboan ditudanak aurkeztuko ditut, ezkerrean Arazne Arruti, Goien Herreko langilea, kasu honetan gaina alinean. Eta eskubian Ibon Bikotxea, Euskubiko ingurumen eta nekazari teknikaria, eta gaur Euskubien komunitate energetiko bat sortzeko abiatuko dugun prozesu edo proiektuaren berri, ematera gatoz. Eta zergatik energia berriztagarrien komunitate bat, gaur biztan da, eta ez dut uste inork dudetan jarriko duenik larrialdi klimatikoa bizi dugula, klima aldaketa planetak edo egungo gizarteak daukan erronka handienetako bada, eta ondorioz gaur egungo eta nagusiki ere etorkizuneko klimaren inpaktuak eragozteko ezinbestekoa da ingurumenarekiko errespetuz jardungo duten politika publiko eraldatzaileak garatzea eta ezinbestekoa da ere gaur egungo eredu energetikoa errotik aldatzea. Gure gizartearentzat energia oinarrizko baliabide bada, baina gure kontsumo energetikoa erregai fosiletan oinarrituta dago gehien bat, justu berotegi efektuko gasen isurketa eragiten duten eta gainera agortze bidean jarri ditugun lehengaietan. Eta horregatik energiaren deskarbonizazioarekin batera, ezinbestekoa da energia berriztagarriak eta garbiak erabiltzeko urrats irmoak egitea, eta horren erabilera sustatuko duten proiektu edo politika ezberdinak abian jartzea. Gaur egun gainera eta Ukrainiako gerrak are gehiago esan nuke azalarazi duela Euskal Herriak duen menpekotasun energetikoa, hemen kontsumitzen dugun energiaren zati handiena munduko beste leku batzuetatik etortzen baita, eta gainera energia hori multinazionalen eta merkatuen menpe dago, eta horrek eragiten du nahieran eta merkatu interesen kapitalaren mesedetan etengabe garestitzea energiaren prezioa, ere gasa eta elektrizitatearen prezioa, eta bistan da guzti horren ondorioak herritarrek pairatuko dituztela beste behin, eta labeharrez gora egingo duela energia pobrezia energetikoa. Guztiagatik eta kontestu honetan, trantsizio energetikoaren erronka premiazkoa eta urgentziazkoa da, gauza asko eta oso azkar batez ere aldatu behar ditugulako, eta honetan guztian ere gure premisa argia da, transizioak iraunkorra izan behar du, transizioak berriztagarria izan behar du, baina batez ere justua eta inklusiboa izan behar du, inor bazterrean edo atzean utziko ez duena, eta herrikideen arteko aukera berdintasuna ere bermatzeko bokazioa izango duen transizioa. Eta nola ez, beste hainbat erronketan planteatu bezala, kasu honetan ere erronka honi modu kolektiboan erantzun nahi diogu, elkarlanetik erantzun nahi diogu, erantzukizun partekatu horretatik erantzun nahi diogu, eta batez ere garapen komunitarioa harturik ez. Eta horretan, orain, beste urrats bat gehiago egin nahiko genuke, eta gaur horretarako deia ere luzatu nahi dugu gaurko prentsaurrekoan, eta da Usurbilen energia berriztagarrien komunitatea sortzen lagundu nahi bai dugu udaletik. Gure irudiko komunitate energetiko hauek, aukera bikainak dira, orain arte herritarren handik oso urrun eta kasik ezkutuan egon den sektore batean herritarren parte hartzea eta ahalduntzea sustatzeko, tokiko energia beste modu batean ere kudeatzeko,
tresna erresilienteago eta bidezkoago bat eraikitzeko burujabetza energetikoa ipar eta denontzat bizigarria izango den usurbil zerumugan. Eta gure inguru hurbilean ugaltzen ari dira ongisa honetako komunitateak, han eta hemen sortu dira eredu kooperatiboko tokiko energia hauek, tokiko energiaren kudeaketarako, arretaz jarraitu ditugu prozesu hauek, eta baloratu dugu guk ere urrats hori egiteko tenorea edo ordua iritsi zaigula, eta horregatik proiektu hau, prozesu hau, bide hau, ditu nahi den bezala dinamizatzen laguntzeko, Goiener kontratatu du Usurbilgo udalak, eta injustu proiektu hau, asmo hau aurkezteko herri bilera antolatu dugu maiatzaren 3. Eta beraz, gaurko prentsaurreko honetatik hitzordu hori luzatzea, maiatzak 3, 6:30 zutegi. Gero, alaznek emango ditu argibide gehiago, zer diren energia komunitateak eta zertarako behar ditugunez. Edo nola ere, guretzako energia komunitatea hau herritik eta herriarentzat sortzea nahiko genuke, aukera izan behar du gaur egungo kontsumo eredua aldatzen joateko, herritarrak ere arlo honetan ahalduntzeko, eta batez ere transizio ekologikoaren erronka honi ere modu kolektiboan erantzuteko aukera emateko. Lehen esan dut, hau urrats bat gehiago da, aspaldidanik udalak abiatutako bide honetan, eta horregatik garrantzitsua iruditzen zaigu ere urrats hau eta proiektu hau bide horretan, marko horretan ere kokatzea, eta pixka bat Igonek egingo du azken urteetan egin dugun lanaren errepasoa. Ikari modu, pixka bat egotanek esan duna, udaletxean energiaren ingurumen eta klima aldaketa prozesu honetan, badara matzago urte batzuk lanketa batzuk egiten, natezateko oblikete defentzien ondakinen inguruan pauso garrantzitsu bat, 2011an ere alkaten dituna sinatu zen Usurbilgo udalak, pixka bat energia jasangarritasuneko ekintza plan bat landu ahal izateko, 2011an onartu zena, eta hortikan lan ildo ezberdinak lantzen junda Usurbilgo udala, energiak alor ezberdinak ikutzen ditulako, ez? Horietako bat energia berrizteagaren inguruan izan da, horra azken urtea gozean eman ditugu pausko interesgarri batzuk, eta udarregin eta bai kiroldegian eguzki plakak instalatu ditugu, 49 kilovatio instalatu dira guztira, eta horrekin kiroldegiko konsumoaren 24 edo energia berriztagarrien bitartez egiten dugu, eta horretaz gain ere udarregin jarri dugun instalazio berria eta autokonsumo partekatu bat edo ahalbidetu dugu, eta hor sortzen dugun energia ez da udarregirako bakarrik, baizik eta udaletxea, zuen Zutegi, Zumarte, eta Hartzabaleko konsumoa ere bertatik egiten dugu, portzentaje ezberdinetan. Hori izan da, eguzki plakekin egin dugu lanketa azkeneko 2 urte hauetan, eta horretik ere Zumarteko eraikina esan da, nazioarteko instalazioa badaukala, eta eraikina berotzeko, lurrazpiko zundaketa bat egin daukagu, eta lurraren beroa aprobetxatzen dugu eraikinean berotu ahal izateko. Eta orain, azken aste hauetan, pika orain buruan horretan egin eta gainera orain arte gasoliarekin funtzionatu behar izaten genuen eta gas azpiegitura zabaltzea lortu dugu, bai garenerako eta inguruko etxegintzako ere zerbitzua emango du, gasa erabilia izan dute bertako etxeetan. Hori izan du da pixka bat, energia hornikuntza aldetikan egin ditugun azken urtetako inbertsio garrantzitsuenak, efizientzia energetikoa ere garrantzitsua da, bat da energia berriztagarria erabiltzea dela, baina harik eta energia gutxiena kontsumitzea ere lehentasuna, eta hor argiteri publikoan egin daude, aurretikan gai holar dut, Jalezarren, Santuenean, Txikialden, Osinalden, LED teknologia erabiliz argiteri publikoan konsumoa nabarmen jastea lortzen ari gara. 2021an
herri osoko azterketa bat egin dugu, eta 2030erako helburua jarri dugu herriko kale argiteria guztia denera aldatzeko asmoz. Bide horretatik esan, 2022 ja inbertsio bat egingo dela ere bai, kale nagusia, Txaramutu azpiedea guztitzako kale argiteria, bere teknologia bidez horretxuko dugu, eta pauso 2030 buru jarrita, konsumoa dezente murriztea aurreikusten dugu. Eta hildo horretan ere bai, udala energia konsumitzaile garrantzitsu bat da, ez kale argiteria bakarrekan, eraikinak, ibilgailuak, gasa, elektrizitatea, sorkuntza, eta guzti hori ondo kudeatu izateko software bat badaukagu jarrapen egin ahal izateko, eta horren baitan erabakiak eta kudeaketa ere errazten dugu eta hobetzen dugu. Energian ikuspuntutik ere garrantzitsua da mugikortasuna, agian ertain txiki batek gaitasun gutxi dauzka mugikortasunek dagokionez, baina energia konsumo garrantzitsu bat da, eta hildo horretan esan 2021 autopartekatua jarri dutela martxan Usurbilen, eta partekatua herritarrak, udalak, erabiltzaile ezberdinak erabiltzen dugu auto elektriko bat, uneko elektrikoa dena, eta esan behar da, beste 7.000 kilometro egin dituzula auto horrek, eta emisio atletik eta inungo emisiorik gabe, elektrikoa izanik, eta gainean partekatzea horri garrantzia emanez, mugikortasun eredu berri bat ere lantzen ari dira. Bide beretik mugikortasunean bidegorriak ere badutela bizikleta sustatzeko garraia eredu bezala sustatu beharreko modu bat da, eta Pikaoratik Ansaizarrerako bidegorri zati egintzen honetan, eta lan egiten ari gara ere, beste bidegorri batzuk ere beharrezkoa ikusten direlako, eta nabarmendu agian Troiatik txikialdialderako bidegorri hori falta da Usurbilen, eta aldundiarekin lanketak egiten ari gara, aldik ez azkaren bidegorri hori ere egiteko. Eta bestalde ere azpimarratu, herritarrei begira ere 2021 energia bulego bat izan dudula Usurbilgo udaletxeak, barrura begira eta kanpora begira lan egin duna, herritarrei aholkularitza zerbitzua eman diena, pobrezia energetiko egoeran dauden herritarrekin ere lanketa bereziak egin ditugu, eta udal barruan ere lagungarria izan da, aipatzen dituen lan guzti horiek ere fintzen joateko. Eta azkenik ugariak ere badauzkagu, energia inguruan eta hondakinetan, konsumoan, guztietan, egoera ez da erresa, energiari dagokionez, eta ugariak behar dagoen ikutan laguntzeko lanildo bat ere ezagututa dago. Eta guzti horren barruan, horien erretorrez egun, guztira, eta komunidade energetiko bat, energia beriztea bat dena, herritarrak eta ez herritarrak bakarrik. Enpresak, komertzioak, arrazen esplikatuko dugu. Azteko pixkat azaldu ez, Goiener zer da. Goiener azkenean 2012an sortu zen herritar ekipen bat da. Lan enpresatik abiatu zana. Eta lehenengo helburu nagusia izan zen gara hortan kontsumitzen denun energia hori sortzea, gure baliabide propioekin. Badakigu legedia aldetik traba asko ontziala gara hortan, eta hasiera hortan lehen etxizan batez ere energia merkaturatzea. Prozesu administratibo guzti hori kudeatzea, argindarra etxetara bideratzeko. Baina, 2018an lehenengo idea hori gauzatzeko pausuak eman zian, Nafarkop kooperatiba sortuz, eta azken finean esan duguna ez, gure sorkuntza proiektu propioak bertatik bideratuko genituzke. Eta, gaur egun 20.000 kontratu inguru kudeatzen ditugu, 16.000 bazkide inguru ditugu, eta Usurbilen bertan ere bazkideak ditugu. Eta, hirugarren zutabe izango litzateke nolabait dinamizazio lanak ez, gai ezberdinen inguruan lantaldeak ditugu, mugikortasuna, hezkuntza, energia proiektu anitzen inguruan, hizkuntzaren inguruan, eta langile eta enpresen artean formakuntzak ematen dira hitzaldiak, eta azken finean Goiener eta hitz egiten dugunean, familia guzti hori irudikatzen dugu. Beraz, irabazi asmorik gabeko ekimen herritar bat izanik, inguruan ere erreplikatzen saiatzen gara gure balioak dituzten
eta horren baetan Zurbileko udalarekin ere harremana izan dugu aurreko urteetan, eta ni langile bezala, baina baita herritar bezala, iruditzen zait Usurbilen energia komunitate bat sortu litekeela, eta horren adibidea da ez gaurko eguna. Beraz, esan da bezala, energia komunitateak azken finean izango dira izaera juridikoa duten ekimena, herritarren handik abiatu da, beratik gorako indar bat izan beharko lukete, herritarrak, enpresa txikiak, ertainak, udalak parte hartu beharko du, eta batez ere bilatuko da komunitatearentzako onura bat, onura kolektibo bat, arlo ekonomikoan, beti ere aurrezpenak sortuz, prezio justuak sortuz, lanpostuak ere sortzeko aukerarekin. Bestetik, arlo sozialean ere, pobrezia energetikoan dago jendea, bazterketa egoeran dago jende hori, laguntza ematea ez, ahaldun buruz eta benetan herriaren parte sentituz. Eta azkenik ingurumenari dagokionez, aipatu da testu inguru horretan ez, bertako baliabidea, gure neurrira egindako proiektuak, eta herriaren erabakiz gauzatuko direnak. Gaur egun, 2021-etik hona, egun tokiko entitate ingururekin bilduta egon geha, eta oraintxe bertan 14 prozesutan bide lagun dabil Goiener. Azken finean, Goienerrek aholkularitza bat emango dio, baina benetan herritarrak izango dira, prozesua biziko dutenak, eta arlo horretak esan, formakuntza emango da, ahalduntza bat, eta horren ondorio izango da, sortzen dena, erabakiak hartzeko gaitasuna garatuz. Eta, aipatzearen, gaur egun Hernani eta Orexa dira aurreratuen dauden proiektuak. Oraintxe bertan, urtebeteko prozesu hori bukatu ostean, akonpainamendu fasean daude, eta jada behaien lehenengo proiektuak gauzatzen ari dira. Eta, honekin ezan, maiatzak 3ko deialdia dela eta aurkezpen bat egingo dugu, herritarrak gerturatzea nahi genuke, gaiaren inguruan pixkanaka sakontzen hasteko, eta helburua izango da nolabait talde sustatzaile bat sortzea, jendeak ahal duen neurrian inplikazio bat eskaintzea, eta pixkat azalduko da ez, prozesua nola irudikatzen da, eta parte hartu nahi duten arabera egokituko da guzti hori. Batez ere, arlo juridiko ekonomikoa landuko dira, proiektu ezberdinak, Usurbilen nola uztartu daitezkeen, eta pixkat komunikazioa, dinamizazioa herritarren artean ez, saretze hori gauzatzeko. Eta, deialdia kontutan izan da, maiatzak 3an elkarrekusiko da.